Siliman Haidara nigertarra duela 21 urtetik datorri Euskal Herrira, zehazki Itsasura, bitxiak saltzera. Bere historia kontatuko dizuegu gaur, izan ere duela aste batzuk bere herrialdean estatu kolpe eman eta gero tentsio une handiak bizitzen ari dira. Kaixo ikusentzuleok, eta gaurkoan Biarritzera ere joango gara, bertan Amarnaka konpainia maitaldia festivalean. Oraindik dantzarloko nazioarteko festival ospetsu hontaz gozatzeko aukera izan ez baduzue, ez galdu azken egunak 18 arte izanen baitira ikuskizunak. Astera goaz! Siliman Haidara duela 21 urte iritsi zen lehen aldiz Euskal Herrira, Itsasura. Eta ordutik urtero etortzen da gurera. Autobus bidaia batean ezagutu zituen bi gazte frantses izan ziren bere abenturaren jatorria. Afrikan irakasle ziharduten bi gazteekin luze hitz egin eta etxean aterpetu zituen. Biek Tuareg bitxi artisauaren egoera bertatik bertara ezagutzeko aukera izan zuten honela. Agadez herrikoa, Nigerren 30 artisauek osatzen duten kooperatiba bateko kide da, bitxiak eskuz ekoizten dituztenak. 1980ko hamarkadan izandako Tuaregen matxinadak turismoak guzti zapuztu zuen, eta ordutik salmentak ia ezerezean geratu ziren. Azken 3 hamarkadetan turismoa desagertu izanak eroslerik gabe utzi ditu sorterrian, eta ondorioz, Frantziar estatuan egiten dituen salmentak dira gaur egun beraien sustengu. Salbat Itsasuarra Burkina Fason egontze lanean eta autobuseko bi gazteak bere lagunak ziren. Hauen eskutik izan zuen Silimanen egoeraren berri, eta bere bitartez etorri zen duela 21 urte Euskal Herrira, eta orduan egoera txarra bazen, egun ez da hobea. Jihadistengatik dena blokatua da, bere komerzioa ere ondorioz, eta orduan guk egiten aldugun gauza hori, da hemen lagundu, simpleki, barakigu gainera kalitatezko gauza egiten dituela, barakigu ere laguntzen aldugula simpleki zuzenki jendea, barakigu hori maiten dugun dirua direktukiango jenderi joaiten dela, ez dela galtzen zekinun. Hau dena ikusita, saiatzen gira hemen laguntzen, hemen komerzio batzu bere bitxiak eta saltzen dituzte, eta gero lagun antolatzen ditugu salmenta batzola, azokak ere egiten ditugu. Belarritako, Eraztun, Lepokoak, belaunaldi transmititzen den ezagutza da, iragana eta oraina lotuz, eta bidaia hauengatik ez balit, desagertuko litzatekeena, baina katea eten ez dadin, etorkizunean. Egonkortasuna eta bisitariak itzultzea nahiko luke, eta espero du, berriz ere bidaiari eta lagunak etxean aterpetzen hasteko. Basoetako suteak ekiditeko prestaketa eta prebentzio lanek garrantzi handi hartu dute aldaketa klimatikoak eta idorteak eraginda. Baliabide juridikoak batetik eta aldaketa operazionalak bestetik, azken hilabeteetako lana prefetura eta Meteo Fransen elkarlanetik abiatuta. Basoen aroaren xarta ere sortu da, egunero sute arriskuen ebaluazioarekin Meteo Fransen eskutik prebentzio lana areagotzeko. Eta baliabide gehiago ere jarri dira udauntan. Suten aurkako basoen defentsa izeneko dispositibo bat esaterako, jakintza espezifikoak dituzten profesionalekin. Devoir se mettre en système d'autodéfense, c'est-à-dire qu'ils vont Haizearen aldaketagatik edo suhiltzaileak ezin atera geratzen badira, autodefentsa sistema bat ere martxan jarri dugu, dio arduradunak. Horrelako herridauak lurrean jartzen ditugu, barrera termiko bat osatzeko, eta autobabes sistema kamioiaren kabinan, zua gainetik pasatzea ahalbidetzeko. Kamioi berriak eta 2 patrulla gehiago jarri dituzte departamentuan, horietako batek 1000 litro urditu. 2025 urte bitartera, SD-64ak 8 kamioi zisterna berri erosiko ditu eta aginte postu berri bat. Bestalde baldintza jakin batzuetan, larun ingurua ixteko dekretua prestatu dute, Xoldoko Gaina, Ibardin eta Lizarrietan kasu.
L'accès essentiellement qui est posé. Batez ere sarbideak kudeatzeko herrietako auzapezekin egin dugu lan. Être organisé à l'avance et c'est l'objet de cet arrêté sur lequel on a travaillé avec les maires des communes concernées. Meteo Francek arrisku bezo hartarazten gaituenean ekintza batzuk debekatu ahal izateko dio prefetak. On voudra aller encore un peu plus loin dans les années prochaines pour vraiment avoir, je dirais, un plan de gestion qui soit complètement binational. Voilà, donc ce travail qui est en cours. Agintariekin ere elkar lanean jarraitzen dute mendialdetako suteak kudeatzeko. Miarritzen dantzaren estilo guziak egun hauetan Maitaldia nazioarteko festivalaren karietarat. Amarnaka konpainien artean Elirale taldea, fuga ikusgarri berriunekin. Euskal konpainia hau pozik aurten ere Maitaldian agertu baita. Erakusleio polita dela eta bazkenan dantzaren kultura ere hemen errotzeko eta baliabide deja dela eta badakit jendea initzentzat hemen inguruan parada dela dantzaren goxe hori asetzeko, nahiz eta urtean zehar beste hainbat proposamen izan, baina ikastu urtea hastea momentu honekin beti polita atxemaiten dut. Urratsen bidez, Maitaldia festivalean gai andana johatzen dute, gizontasuna konparazione, dantza bai, gogoetak ere Arroxelako koreografia zentroarekin, Maitaldian artistak hurbiletik ikus litezke, aretoetatik kanpo egiten dituzten errepika publikoetan bezala, hemen arte baleto italiatik etorri zaizkikun artistak hain zuzen. C'est pour tout le monde en Europe, c'est le starting point, les premiers grands festivals, la première occasion de se rencontrer. Europan hitzordu garrantzitsuena dela dio dantzarien eta dantzazalean arteko topaketak sustatzeko, 33. Maitaldia igande arratsuntan bururatuko da. Arte baletorekin gure agurra.